21. mendeko mugarri zientifikoak. Orokorrean, zientzia fikzioak gutxi gorabehera horrela saltzen digu adimen artifizialaren etorkizuna. Baina azken aurrerapenei kasu egiten badiegu, errealitateak honen antza handiagoa dauka. Adimen artifizial sortzailea da gure garaiko iraultza teknologiko nagusia. Baina hori zer den ondo ulertzeko, has gaitezen hasieratik. Zer da adimen artifizial bat? Makina batek giza adimenaren berezko lanak kopiatzeko daukan gaitasuna da adimen artifiziala. Eta hori, machine learning edo ikasketa automatikoaren bidez lortzen da. Tekniken multza honi esker, makina batek bere portaera alda dezake, barruan dituen datuetan edo egindako akatsetan oinarrituta. Baina benetako aurrera pausoa deep learning izenekoa da. Hau da, ikasketa sakona. Ikasketa automatikoaren azpiatal bat da, sare neuronalak erabiltzen dituzten algoritmo bereziekin. Sare horiek geruzetan egituratutako neurona artifizialez edo nodoz osatuta daude. Eta geruza horietako bakoitza, informazio mota bat prozesatzea arduratzen da. Adimen artifiziala sortzailearen modelo bakoitza lantzehatz baterako diseinatuta eta egokituta dago. Batzuk musika sortzen dute eta beste batzuk gaixotasunak diagnostikatzen dituzte. Gehiegikerietan erori gabe zera esan dezakegu. Aro teknologiko berri baten atarian gaudela eta zalantza piztu bazaizu ez, bideo hau ez du adimen artifizial batek egin.